Kaixo ikusleo, Gabon, ongi etorriak kultur zulora, hemen gaude berriz ere gure txoko txiki honetan zuei gomendioak ekartzeko prest. Gaurkoan gainera, bi liburu mardul ditugu, baina biek interesgarriak, eta Pakok ekarriko dizkigu gaurkoan. Kaixo, ongi etorri? Kaixo. Esan dut bi liburu mardul direla, baina oso interesgarriak, eta bat, Euskaldunak Far Westean bizitakoaz kontatuko diguna, ezta? Bai, ez da novela bat, baina ia novela bat bezala irakurtzen den liburu bat da. Asun Garikano bere autorea oindala, orain arte itzultzaile moduan ezagutu duguna, murgildu da honako ikerketa baten, Reno aldean, Idaho inguruan bildu ditu hainbat eta hainbat dokumento, bai bertzo, argazki, mota guztietako testigantzak eta osatu dau liburu bat, benetan abenturazko novela bat bezala irakurtzen den liburu bat. Oindala eunda piku urte, Kalifornian urrearen sukarra piztu zenetik urrengo 50-60 urteetan hainbat eta hainbat euskaldun, 50-60 ez, ia beste 100 urteetan zehar, hainbat eta hainbat euskaldun joan zirenara, hasiera baten urre bila, da gero hartzai eta ahal zuten egitera, ametik apur bat, amengo miseriatik eskapatu eta bizitza hobe baten bila joan ziren Ameriketara, eta horre reflejatzen da apur bat guzti hori. Aipatu duzu, nahizte historia liburu txata eduki dezakegun, erraz irakurtzen dela, zergatik esango zenuk igual? Erraz irakurtzen da, dago, ez da holako estudio sakon bat, baizik eta atalkadoa, lehenengo partea kontatzen da apur bat, urre sukarraren garaia. Kontatzen da nola agertu ziren lehenengo euskaldunak Kalifornian, nola ziren urrea bilatzen, beraien peripezia, gero kontatzen da beste tarte baten, hartzainen gora berak, emakumeak Ameriketan, beraien, apur bat ez da guztia relato jarrai bat, baizik eta dira tarteak, da liburu bat erakurri aldozu zati bat oin, beste bat gero, oso baina entretenigarria, gainera hainbat eta hainbat argazki ditu, hainbat eta hainbat bertzo, bertako periodiko eta revistetatik ataratako atalak, eta orduan da oso bizia da liburua, oso bizia da eta erreza. Egin esan duzunagatik, liburutegien eukiteko eta domekatan tartetxo bat daukagunean hartu eta gainera, jende asko, adibidez nire kasuan, nire inguruan eta entzundako historia asko, ikusten ditu reflejatuta hor, ni markinarra naiz, markinatik eta inguru hortatik hainbat joan ziren. Pilotariak eta ere. Ez bakarrik pilotaria baino lehenago hartzain eta hainbat jente joan zen, eta hor ikusten ditudan historia asko, aurretik entzundako historiak dira, ezta? Oso hurbileko historiak eta holan. Ara denetariko jente joan zen, bizitza honradu baten atzetik joan, ez honradu bat, bizitza modu honradu baten irebaztera zijoan jentea, eta baita ere klase guztietako personajeak eta denetarik, han batidora modu baten sartu eta han bizi ziren danak. Agian gainera batek baino gehiago aurkituko ditu hemen bere antzinakoak, ez? Agian, hainbat persona konkretu izen abizenekin da gertzen da, eta batek esango dugu, hau izan behar da ez dakit, nor?
Euskaldunek Ameriketan bizitakoak irakurtzeko beste modu bat edo erakutsi diguzuna, eta orain zuk esku artean autore oso ezaguna, ezta? Bai, autore oso ezaguna eta proiektu handi baten lehenengo zatia. Almudena hasi da apur bat Pérez Galdosengan inspiraturik nahi dau egin Pérez Galdosek egin zuena Episodios Nacionales hainbat eta hainbat novelatan Espainiako historia kontatu, honek nahi dau Gerra Zibilaren inguruko historia kontatu 6 novela marduletan. Hau da lehenengoa. Eta honen ostean suposatzen da beste 5 etorriko direla. Orduan gutxienez hori kontatzen dago autoreak. Hainbat eta hainbat obra ditu Almudenak, oso ezaguna da, baina berak esaten duenez hau izango da bere obra nagusia. 6 tomo hau, 6 liburu hauek izango dira bere obra nagusia. Naiz eta liburukote handia izan, esan duzu moduan, hau ere oso errez irakurtzen den historia bat. Gerra Zibilaren ostean, Gerra Zibila hasi zatitxu bat hasiera Gerra Zibilean eta obraren zati gehiena Gerra Zibilaren ostean kokaturik dago. Arango bailaran egin zen inbasio baten historia da, baina horretaz aparte maitasunezko historia bat da. Ia gerra baino gehiago maitasuna da, Inesen eta bere bikotearen historia. Historia politiko guztia maitasun historia horren bueltan dabil. Da liburu bat jende askori gustatuko zaiona. Apur bat gerra historia gustatzen zaionari gustatuko zaio, ze bai kontatzen dau nako gertakizun ez ezagun bat, maitasunezko historiak gustoko dituenak, hemen maitasunezko historia handi bat, kolako kulebroi bat ezagutuko dau, hainbat eta hainbat urtetan 1940 inguruan hasi eta iaia 75 arte luzatzen den maitasunezko historia bat. Holako kotillo politikoa gustatzen zaionari bai, pezen zer gertatu zen garai hartan. Tartean oso importantea da liburu hontan Jesus Monzonen figura, napar bat, Euskal Herrian, Nafarroan hain zuzen pezeren sortzailea, momentu konkretu baten gerra ostean, Espainiako pezeko buruzagi guztiak atzerrira joan zirenean, gehiena joan ziren Mexikora edo Moskura, eta bera geratu zen Frantzi hegoaldean, eta apurka, hemen kontatzen den moduan bada edo ez bada ez dakigu, hori da Almudena kontatzen diguna, pezeren kontrolarekin egin zen gizon hau, eta urte batzuetan botere handia lortu zuen. Kontrolatu izan zuen nazien kontrako maki guztia Frantziko hegoaldean, eta gero baita ere inbazio guzti hori eta bera prestatu zuen. Baina, esaten dizuetan moduan ez da bakarrik gerra historia bat, da maitasun historia bat, gerra historia batenkin lotuta modu baten. Behin baino gehiagotan ikusi dugu eleberritan egiten dela gerra historioa, maitasun historio batekin lotu, igual agian historia irakurtzeko erraztasuna ez daukan jendeen engantzatzeko modua izan daiteke. Bai. Gainera oso modu atseginean kontatzen dau, episodio, zati belikoenak ere, handa osanean, ia tirorik ez da ikusten. Badakigu gerra dagoela eta gertatzen ari direla gauzak, baina gehiago zentratzen da kontakizunean zer gertatzen den beti Inesen sukalde inguruan. Inesen sukaldea da, bai Aranen zegoenean eta bai gero Frantzira pasatu zenean, Inesen sukaldea da beti historiaren bihotza edo erdia. Da horren inguruan gertatzen dira gauza guztiak. Eta uste dut interesgarria izango den historia bat. Bale, eskerrik asko Pako gaurko gomendiogatik. Badakizue alde batetik Almudena Grandesen Ines y la Alegría, historia eta maitasuna nahazten dituen bi eleberri bat barkatu, eta beste aldetik Euskaldunak Ameriketan bizitakoa kontatzen digun Far Westeko Euskal Herria, Asun Garikanorena. Horiek izan dira gaur izan ditugun gomendioak, eta badakizue datorren astean gehiago ekarriko ditugula. Ondo segi. Thank you.